Arratsaldeko 6 eta 35 minutu, amaitu berri da Dariok eta Eskuzak Murua eta Bikuñaren aurka Gasteizko Andre Mari Zuria torneoko B serie mailan jokatu duten bigarren finalerdia. Dario eta Eskuza ziren favorito eta ez dute hutsik egin 22 eta 10 irabazi ostean, eta honen bestez ostiraleko finalean batetik Dario eta Eskuza izango dira eta bestetik atzo irabazi zuten Zubizarreta eta Eskiroz. Bi bikotentzalen partida zen, gogoratuko dugu Andre Mari Zuria torneoa bi finalerdi eta finalak izan ohi direla, bai B serie mailan eta baita maila nagusian ere, eta lehendabiziko tantotik oso nagusi izan dira. Hasierako pilotak frontisetik irtera handia zuen, eta horren ondorioz bai Bikuña eta bai Eskuza gozatzen ikusi ditugu, aurrelariei pilota asko kentzen, aurrelariak apur bat ikusle, baina Dario jokoan sartu denean erabat eraldatu du partida. Haze erakustaldia eman duen ezkaraitarrak, eta benetan posten hauen gauza bada. Urtean zehar arazo asko izaten ditu eskuekin bat eta beste, eta horrelako mailan Dario ikustea benetan pozgarria, oso pozgarria. Gaurkoan sekulako erakustaldia eman du, igandean ere Bastidan asko jokatu zuen, eta benetan pozgarria da, inolako zalantzari gabe. Gainera bera, Gasteizen bizi da, eta beretzako ere noski berezia izango zen gaurko partida. 12 eta 2 aurreratu dira, Eskuza ere asko jokatzen, lehen zatian Eskuñarekin asko jotzen, Bikuñari erabat bizkarra erakusten, Inigo Bikuña ere bolada honean iritsi da gaurko norgehiagokara, Mastersean eta asko jokatzen ari da, baina gaurkoan Arkaitz Eskuza batez ere lehen zatian askoz ere gehiago izan da, eta ondorio zera bat defentsan jardun behar izan du, oso baldintza deserosoetan, eta Donostiarrari gaur aukera gutxi etorri zaizkio. Hala ere, ikusi da, jokatzeko zegoela, airez ere baliabide handiak ditu, eta gaurkoan horiek ere erakutsi ditu, eta Murua ibili da, aurrean apur bat kamuts, Dario esan bezala askoz gehiago izan da, erakustaldi eman du ezkaraitarrak, eta 12 eta 2 aurreratu dira. Ia da, bigarren zatian gero ez hainbeste, baina partida apur bat aldatu dela, izan ere, hor Eskuzak pare bat pilota galdu ditu, eta pentsatzen genuen 6 eta 14 ipini diren horretan, behar bada erreakzio txikiren bat egon zitekeela, baina ez da inondik inora egon. Dariok berean jarraitu du, airez batez ere, gaurkoan horrek harritu nau gehien, airez eman duen erakustaldiak. Normalean aireko jokoan eta sotamano bikaina du, baina ez da pilotaririk teknikoena, baina baliabide hori ere ikasi du Dariok, hori landu du azken urte hauetan, eta ikusi da gaurkoa bezalako partidetan. Gero efektuarekin min ikeragarria egin ditu pare bat hiru tanto, hor bien tartera botata, Muruak inondik inora espero ez zuenean, eta Bikuña oso atzean harrapatuta erabat hilda utzi duena pilota, eta Ormabikoaren bitartez ere etekin handia atera dio, eta erabat Murua baino askoz ere gehiago izan da esan bezala aurreko kuadro horietan. Azkenerako 22 eta 10, Dario eta Eskuza merezimendu osoz larunbateko finalean izango dira.